Arrasateko mikrobio kuadrilla. Gustora zaudete zuen jarlekuetan, ezta? Ba erne, maltzurren ordua heldu da. Gora ni eta gora kakuzai! Haupa, Bartolo, zelan? Ederki. Gora zu, gora kakuzai eta gora musika. Aleluia! Hau bai musika estia. Genio utzazara, Bartolo. Maixu biurria. Eman gogor Mondrago eta Rentimpanoak apurtu arte! Bartuna bai! Zer, ipurdiak dardarka dituzu ez da? Bau lehenengo abizua besterik ez da. Gaur, Bartoloren laguntzarekin, deskarga elektriko beldurgarria sartuko dizuet gorputzean. Deskarga elektrikoa justu ipurdiaren erdi-erdian. Gora kakuza! Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu, amata izparentzat borru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, nora zua zeder galantori, Iturrira Bartolo nahi batezu etorri. Iturrian zer dago, Ardo txotxurilla, bilokerango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenian, boza sentitutzen den nere barrenian. Bartolo nik ere det, atxekin hartu zen, urbilan uanian banazu laguntzen. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu, amata izparentzat borru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Arratsaldeon! Azkenean iritsi gara geltoki honetara. Zer modu zabete? Aizu, ez dezu bazkaldu ala? Ia indarrarekin, zer modu zabete?
Holaxe bai, ikusten zaituztet bai, ongi eserita, gozo, gure geltoki xarmangarrienetako abenturekin gozatzeko prest. Aizu, Pepillo, baino, zertan ari zara? Oinetan askura duzuala? Ez baina, luzaroan egon behar dugu hemen. Mutiko urduria, baina zer gertatu zaizu horrela egoteko mutil? Matxin saltua dirudizu? Sinbaden abenturak nola bukatzen diren jakin nahi dut. Sinbaden abenturak? Barkatu baino, zertaz ari zara? Ipuin liburu bat irakurtzen ari naiz. Benetan? Liburu bat irakurtzen ari zara? Kontxo, Jose Lontxo, bazen garaia zure burua ilustratzen hasteko, Bai, irakurtzen irakatsi zenidanetik, hortaz hasi naiz, jotasua. Xerezade printzesaren kondaira, Alibaba eta 40 lapurren ikamikak, Aladino eta bere lanpa magikoaren historioa. Aladino eta bere lanpara magikoa. Hori da neri gehien gustatzen zaidana. Bai? Izugarri maite dut lanpara barruan bizi den jeinua. Bai, Bai, edozein gauza egingo nuke horrelako abentura bat bizitzearren. Aizu, zuk ez duzu nahikoan ere konpainiarekin, ala? Bai, noski, baina begira, jeinu bati edozein gauza eskadi ezaiokezu. Zure ametsak egia bihurtzen ditu. Tira, nik ezin dut horrelakorik egin. Baina besterik ezean nahi baduzu, ipuina utziko dizut. Benetan? Mil esker, Pepillo. Bueno, protestante xamarrazean arren bihotzoneko laguna zara, Tira, etorri nirekin eta elkarrekin irakurriko ditugu ekialde hurbileko gora beherak. Aztu baino lehen. Ona gintozela tipo xelebre batzuk igo zaizkigu trenean. Irudira, eta oiulari klaun taldean aritzen omen dira. Lotxagabe galantak. Eta gainera, ez dute birai txartelik erosi. Kasualitatez ikusten badituzue, esan euren bilari naizela. Oiulari klaun. 3.
ze gertatu zaidan. Pepillo eta biok irakurtzen ari ginen. Eta halako batean, Arabiatik etorritako artista ospetsu eta handi bat azaldu zaigu. Emakume paregabea. Zuek agian ezagutu nahi duzu, Bai, nola? Lagunok, zuekin, guztiokin, alapila! Bagdadetik etorritako artista handi honek dantza exotikoen erakustaldia egingo digu. Pepillo, matajari ematen du. Baina baldakin nortzen matajari. Jakin guztu nik liburuak irakurtzen ditute, Haizue, matajari zuan, printzesa bat urrutikoa, zaila seguru. Bai, Dracula konteren lenguzo uste diat. Eta dantzan egitea gustatzen zitzaion, bai, dantza exotikoa. Sukaldaria, baina dantzan egitea gustatzen zitzaion. Orduan igual du. Dantzaria bai, baina batez ere matajari espioia zen. Espioia famatu bat. Eta dantzaria. Igual du. Pepillo matajari, Pepillo matajari, Pepillo matajari. Aizak, Pepillo. Ize, treneko lan utzi eta orain pospolina bihurtu behar alaize, oze? Zoazte astoak perratzera. Gure txantxa izorratu duzue. Egia da, gure ikuskizuna zapustu egin duzu, Maitane, baina nori sartu nahi zeniten zuek ziria. Alproja hori zera, Arabiako dantzari ospetsu badela, guri hori esan, tira, meserez. Pepillo matajari, Pepillo matajari. Tira, urrengo baten izan barko da. Ze okurrentzia euki duten bi hauek ez. Gure artea aprobetxatu ordez, emirrita txiribituan, show negargarri bat egin dute hemen. Negargarria, pastelikoa, katastrofikoa, oixe, Gure artea. Ai. Tira, mirri, txiribituan, nahikoa. Nahikoa barra egin du Pepitxorekin, eta gainera, Pepitxo gizajo rikoia horri, bere artista bokazioa erabat zapuztu egin diogu gainera. Eskerrak, gure publikoak eskertuko di, seguru. Zer? Merienda pagatu, txiribitan, meserez, bazkaldu berria, izta. Aizue, lagunok. Eta zuek denak nahi alduzue benetako artista batzuren lan hemen oraintxe bertan ikusi? Bai! Arrasate arraue basakite zer denona, baino, ojo, gaur, show intelektuala, Xautrela, bai, liburuen gora ipan eta Asier Etxeberria Brothers. Bai, txiriton, kantu eta dantzen egingo dugu, baina liburu hau irakurriaz. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Erromatarren aurka Asterix Galiarra, Panorama instruida, Obelix baldarra, nire fixen laguna bihurtu da Milu, Tintinegin jarri du amaika istilu. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Teorikin zirkora sartu zaigu ibai, Xatitanek berriz ez dute joan nahi, Aragaltza gorriak dauzkagu hementxe, Tartaloaz dadila
kantari horrentxe. Kantagoa zaudila kantari horrentxe. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia dezagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Zein itxasotan da bilsandokan pirata, Zinarritan sartu dun Berlinek ezpata, ikusi aldu inor mobilik zuririk, Aliziaren lagunik mugliren oianik. Aliziaren lagunik mugliren oianik. Misterio liburuak ditut gustokoen, argia itzaldi dute amalgabi hemen. Mirandu omen data duartzeko garaia, gaboneko bestetan jarraitu naia. Salam aleikum, malekum salam. Salam aleikum, malekum salam. Ni Razid merkatari azkarra naiz. Nork nahi du lanpara magiko bat? Zuen desio eta nahi guztiak beteko dituen lanpara magiko bat? Gustu ona daukazue benetan, nire lanpararen distirak txunditu zaituzte, ezta? Ba, urbildu zaitezte. Eman hiru kolpe eta ia zer gertatzen den. Ia bada. De masa, barrabaskeria itzela izan da. Bai, nagusi, itzela. Gora Bartolo, pailazoa kokolo. Zuek itxusi, kakusain, nagusi. Eta zuek gogoratu ondo. Ez gero inori kontatugu hemen gaudela. Bestela, intxortamendira eramango zaituztegu gureko bazulora. Eta esperientzia hori ez duzue sekula santan ahaztuko. Iritsi da jolasteko ordua, baina beno, jolasten hasi aurretikan eta Peliperi deitu aurretik, lehenengo gure gaurko lehiakideak ezagutuko ditugu. Alde batetik lehenengo finalerdian zeintzu dazkagu izena bizenak? Jon Agirre Urreta. Jesus, Jon, potentzia. Jon, zuk zeskatuko zenioke jeinu bati? Txakur bat. Txakur bat? Oso ongi, eta bigarrena? Aitziber Otxoa. Aitziber, begiratu etxetara. Aitziber, zuk zeskatuko zenioke jeinu bati? Animali bat. Animali bat? Eta zein animali? Txakur bat. Txakur bat baita ere, tira, lehenengo finalerdian bi txakurzale ditugu. Eta bigarrenean, Pepito? Ea zer dioten bigarren finalerdia jugatuko duten aur zintzo hauek. Nor dut Peto Gorriz? Iker Germán. Eta zuk jeinua eramango bazenu oporretan, nora eramango zenuke? Nora? Molietera. Esan ozen. Molietera. Molietera, primeran. Eta nor dut Peto Urdinez? Ainize Guisado. Ainize Guisado, barkatu. Nora emango zenuke zuk jeinua oporretan? Kadizera. Kadizera, leku ederra, oso ondo. Orduan denak aurkeztu ditugu eta Pelipe falta zaigu. Beraz, etor dadila, Pelipe!
iritsi da, eta oraintxe bertan lehenengo finalerdiari ekingo diogu. Hasteko, Aitziberrek hasiko du, beraz, hartu zure lekua, eta Aitziber nahi duzunean. Hau, Aitziber! Ui! Ieu! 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 Hau, Aitziber! Ieu! Animo, Aitziber! Ieu! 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 Ui, iaia, venga! Ieu! Ui, venga, Aitziber! Ieu! Gutxi falta diala, venga! Ieu! Hau, Aitziber! Tira ba, Aitziberrek ez du bat ere sartu, baina ikusi beharko dugu Jonek zer egiten duen, Jon, hartu zure lekua eta aurrera! Animo, Jon! Ieu! Ieu! Bat! Ieu! Bi! Ieu! Hiru! Ieu! Ui! Ieu! Ieu! Lau! Ieu! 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 Animo, Jon! Ieu! Ui, oso ongi Jon, etorri nire albora! Iabak, azken kontaketa egingo dugu. Lehenengo finalerdian Jonek 4 sartu ditu, eta Aitziberrek berriz bat ere, beraz, lehenengo finalista Jon da! Ia, oain itxoin horre xerita kuan, momentu baten. Hori da, eta orain Iker eta Ainizeren txanda izango da. Etorri honera, nire albora. Ia, ba, hola txukun jarriko gera, eta Ainizerekin hasiko gera. Hartu zure lekua, eta aurrera Ainize! Ieu! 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 Venga, Ainize! Ieu! Ba! Ieu! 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 Venga, Ainize! Ieu! Bi, oso ongi Ainize! Hiru! Ieu! Ieu! Lau! Lau! Oso ongi Ainize! Ainizek 4 sartu ditu, eta orain Ikerren txanda da. Animo, Iker! Aupa, Iker! Ieu! Jesus! Ieu! Bat! Ieu! Bi! Ieu! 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 Animo, Iker! Ieu! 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 Jesus! Ieu! Ieu! Ui, oso ondo, etorri, Iker, etorri. Tira ba, Ainizek 4 sartu ditu, eta Ikerrek berriz bi, beraz, bigarren finalista, Ainize da! Oso ondo, zorionak, lauek oso ondo egin dezute, etorri gure albora. Eta azken kontaketa egingo dugu. Ia ba, txukun jarri gaitezen, ikus dezagun ba, lehenengo finalerdian, Jonek 4 sartu ditu eta Aitziberrek berriz, huts. Beraz, Aitziberrentzat kamiseta polit jau eta lehenengo finalista, Jon da! Bigarren finalerdian berriz, gure Ainizek 4 ikatz puska sartu ditu eta Ikerrek ordea 2. Beraz, Ikerrek kamiseta dotorea eramango du etxean eta Ainizek gure finala jokatuko du. Hau, Ainize! Oso ongi, beraz finalean, Jon eta Ainize. Jon ala Ainizek zein irabaziko duen, finalean ikusiko dugu. Minutu gutxi barru, gero arte, gozen! Zai dugu, guazen! Erne lagunok, erne. Jakin dugunez, genio bat omen dabil inguru honetan. Entzun alduzu ez zerbait? Bai? Isildu mexer momentu bat, bera la jakingo diagu, txebe, Zutitu da ella genio uri, genio hori zutitu da ella, supermirrik ezagutu nahi du eta txintxo bordatzen bada, gero esago autografo bat sinatuko diat. Nik uste diat genio nagia tokatu segula, Txoin, baki, bestaldera ingo dugu, bestaldera, berak ez du altxatu nahi, nagia delako, horren alderantzik ingo dugu, altxa dadila mundu guztia, eta bera etxeita geratu dadila, horrena ekingo dugu, horren genioa, zutitu dena, deno, bizkor, mesedez, aizu, ez zaio zuek kasorik egin, mesedez, baina burutik egin alago, mirri. Ize uste duk, genio horrengo dela lase eserita ignoi dituko zainala? Noski, ba, jopelas, hori zeduk eta genioen zeregina, gure nahiak betetzea. Ze? Zeskatu behar nahiok? Ikuste ezin bihurtzeko formula? Baina, hori ezin eskoa duk? Txiripton mesedez, baino,
ikustegin bihurtzeko formula nahi du aixue. Ire masa eta ire volumena kontuan hartuta, ez zau geniorik hori esmatuko duenik, ez da Pedro Miguel Etxenikek berak ere ez. Ba, bolio, apenas. Bi mila isosk eskatuko izkio genioari? 2000 isoski, Bardoan nik 2000 eta bat. Hoxe, eta eskalesteixa ere bai, eta partxiz berria, eta suge pozointxu bat, eta babarrun sakuka da, eta patata prejitu zorro handi bat, eta litzarreria mordoa. Txiriton, nahikoa, ze arruntak zarete gero, arruntak. Nik onerako aukera bat izango banu, ez dakit doain bereziren bat eskatuko nioke emateko. Doaina? Bai. Hau da tipo kursia, Eta horrek zintarako balio du. Aberasteko edo txokolatesko pastelak erosteko ez behintzat, Bosta, xola, Mirri eta Txiribiton. Begira, abeslari famatu, abeslari handiak dituzten doain hoietaz ari naiz, ni adibidez. Pavarotik bezala kantatzea. Hori da, nire bizitzako ilusiorik ametxik handienetako bat. Zirri, nik uste iegokiago baizela poporoti horrena egiteko baino, haino artetarena edo. Tira, baizera. Ez duzu ezuek gorrak zabete. Entzun ondo, entzun. Tira, agian... Genioa. Ilusioak alde batera bazter ditzagun. Genioa azkenean ez baita azalduko. Irakarri egin beharko diagu orduan. Bai? Bai. Baina nola? Nola? Xalaparta eta iskanbila handia sortuz. Hortarako zuen laguntza beharko du, Konforme? Egia da, Mirri eta Txiribiton! Kanta dezagun denok beldurri gabe, eta honela jakingo du ingenio horrek gu hemen gaudela berezak. Horitxe, bulla! Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Zizu bizian, goitik behera, aldan pagora, izerditan, koskondietan, saltoka nabil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, Chingo, chango, chungo, txirri, txirri, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldan pagora, izerditan, koskondietan, saltoka nabil, korrika noa bidez zapaletan. txirri, txirri, Chingo, chango, chungo, txirri, txirri. chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Iritsi da finala, eta lehiakidek ez dute gehiago itxoin nahi. Beraz, gogoraraziko dizkizuet oraintxe bertan zeintzuk zeuden finalean. Alde batetikan eta gorriz, Jon Agirre urreta daukagu. Jeinu bati txakur bat eskatuko lioke. Eta nik badakit, bere lagunekin arrapaketara jokatzea izugarri gustatzen zaiola, ezta? Bai. Eta zer gehiago dakigu Ainizeri buruz, Pepillo? Ainizeri buruz, Ainize, Guisado Garzia dugu eskolan, tailerra, gimnasia, informatika eta ingelesa ditu gustoko, eta Ander eta Miren lehengusuak agurtu nahi ditu, eta baita Itona eta Mona ere bai. Beraz, agurtu da gelditzen dira.
Eta nor falta zaigu, ba Felipe eta etor dadila bengoz! Ara, iritsi da, Felipe, iritsi da, eta un finalari ekin behar diogu. Beraz, Jon, hartu zure lekua hortxe bertan daota, eta animo! Ui! Haupa, Bat! Bi! Ederki aizea, Jon, animo! Hiru! Lau! Ui, oso ongi, Jon! Tira, Jonek 5 sartu ditu. Eta orain Ainizek zenbat sartzen dituen ikusiko dugu, Haupa, ezta? Ainize! Animo, Aurrera! Ainize, aurrea! Bat! Bi! Hiru! Ui! Lau! Oso ongi, Ainizek! Tira, ikus dezagun baze gertatu den, alde batetikan Jonek lehenengo jaurtiketan 5 sartu ditu, eta Ainizek beste 5, beraz, berdinketa daukagu. Lagunok, zeinek irabaziko du, gorria laurdin, Pepito? Zer erruletak? Gorri! Oso ongi! Tira, badaukagu ja irabazle bat. Ikus dezagun, biek 5 sartu dituzte, baina erruletak esan digu gorriak irabazi duela, beraz gaurko irabazlea Jon da! Zorionak! Hemen txerako zopariak, baina Ainize ez da esku utzi fungo etxera. Ainize dentzat, Ez horixe, Ainizek motxila ederra eramango du berarekin. Tori, Ainize. eta Jonentzat bizikleta ederrau! Tira bat danak elkarrekin ez gara sartzen, baina txandaka ibiliko gera. Gero arte, gozen! Txiton. Belas, ez diate zer ikusten. Txiton, argitusak, hemen egongo dela uste alduk. Ja. Baina txibiton, babolio, jopinas! Argitusak aurre aldera, ez nire ipurdia. Ja, badirudi hemen zerbait mugitzen dela. Ja, zer dagoen, hemen aurre aldera. Demontre, arrasateko horra dituk. Baina aizu, zerta zabiltzate zuek hemen oain. Orain trikitron ikusteko garaia da. Saldoko zu etxerik. Etxe noen behar duzue, telebistari begira, jarrita trikitron begira. Oso programa politia baita. Pelas, hemen izango da. Genioa. Hortza hori nolakoa diren, Ugaldu iten dituke parretxikoa besana, Euliak baino askar dago ugaltzen dituk, Baina, ziten duk, kartzak. Babolino, kutsatu ingo dituk, eta aurrak bakarrik ez. Kutsatzen balin baitu genioa tartean egongo duk, eta kutsatu ingo duk. Orduan ezingo ditik gure nahiak bete. Zerbait entzun duk. Honek magia kontua zirudik. Pasaki ez ere ingo dugun. Izkutatu ingo baitu kortxe. Eta ja ikusten dugun genio hori noiz agertzen den. Ideia! Bi partaile! Zuk, bai? Zuk, bai? Txaloak! Hemen?
Zuk hemen? Ideia. Pixkat hemen? Pixkat hemen? Taran. Zenbatu. 1, 2. Ideia. 1, 2, 3. Ideia. 2. Lau. Ideia. Bat. Aro bat. Ideia. Bat. Lau. Itxoiten. Pazientzia. Ideia. Hartu. Ideia. Putz. Txapuza. Aha, ideia. Hartu. Ta musika. Adi. Mozart, Beethoven. Txaloak. Ideia. Mickey Mouse. Mickey Mouse, Ideia. Poltxo. Argazkiak. Volantea. Ni polilla. Ideia. Bi batean. Kolumbioa. Ideia. Kaskoa. Bi. Azkenak. 8 txaloak. Ideia.
Bartolo, bailazoa kokolo! Gora Bartolo, bailazoa kokolo! Non sartu ote dira hiru kaiku horiek? Alde guztietatik begiratu du, baina ez dut inon ere ikusi. Ixo! Kakusain. Kontuz? Orain ez naiz kakusai. Ni Razit merkataria naiz. Razit. Zuek ikusi aldituzue hiru memelo makarroi ustel horiek? Bartolo, zu sartu lanpara barruan eta egon erne. Akabo, txirri, mirri eta txiribitonen lerdokeriak bukatu dira. Ez da, kamarada? Bai, jauna. Pailazoak itxusi, kakusai nagusi. Gora Bartolo, pailazoa kokolo! Mesedez, ze salaparta klase da hau, Aizu, Bai? entzun zazu turista arlote horrek. Espadakizun, mirrik eta txiribitonek, ohitura dugu ordu honetan siesta egitekoa. Eta esnatu egin gaituzu, babolio! Hau genioa izango te den? Txiribito nola izango dau, genioa. Genioak lapiko txikitan bizi ditu, kesalnakik, maiurixe, eta morroi handikote hau ez duk lapiko batean sartzen, esaldagia, Mirri, geinuak lo ez dira lapiko batetik ateratzen. Lanpara batetik ateratzen dira. Lanpara batetik ateratzen dira. Bai. Eta xe gertatzen da lanpara batetik ateratzen badin. Ba, hemen dago nire lanpara. Aizu, zure laguntza eskantzen aizera? Laguntza eskantzen. No zara zu piura horrekin laguntza eskaitzeko. Eskale piura daukatxuta. Fantasma, no zara. Razit merkataria naiz, zuek zerbitzatzeko etorria. Igual zaigu, Merkatari edo eskale, gurekin alferralfarik ari zara, Guk dirurik bat ere ez daukagulako, Guk doaineko genioa behar dugu, Bat ere kobratzen ez duen genioa. Beraz, agur, mon amur. Merkataria naiz, baina ez dut dena diruaren truke egiten. Nire laguntza merke aterako zaizue. Bai. Hor barruan zer dagoen dakin edok? Txiribiton, etzakiat hor barruan dagoena jatekoa izango den, baina jatekoa baldin bada, edarki ustelduta xauk, oso usain txarra xaukak eta. Hor genioa dago, mutilak, genio magikoa. Genioa. Ez ikaratu, lagunok, urbildu, eskatu eta berak agindutakoa beteko du. Eta nahi dugun guztia eska dezakegu? Nahi duzuen guztia, eskatu. Kopelaz, nik prestatuta daukat. 4.000 gozoki, gurpilik gabeko txirrindula, hitz egiten dakien astoa. Ondartza bat nire logelan badakizue, metze gozoak egiteko, Karibin guruan eta horrela. Ederto, txirri, nahiko da dena lortuko duzu. Eta zuk, txirribiton, prestatu duzu zure zerrenda? Hori eman. Ulertzen dut, txiribitonek liburuak nahi ditu, dozenaka liburu. Irakurtzeko? Ia, ikus dezagun. 200 notarteko, 400 oiazko, 600 tomate, 800 patata. Tira, ez zait asko iruditzen, baina auskalo zer pentsatuko duen genioak. Urbildu, eta deitu beldurrik gabe.
Ai. Batxak jase gertatzen den. Gaur, asteko festa eguna saukak genioak. Porra, katxondua, hango zua. Genuek ez dute inoiz jai egiten. Bartolo! Dena den, bete-betean asmatu diat, Gaur festa eta seguru atzo besperako parranda inzierta oin ajeak inzetorek, Bartolo, tximirri eta txiribiton beraien eskariak egiteko zain daude. Jopelas, Bartolo Maritxuren nobioa. Mirri eta txiribiton nahi duzuen eskatu eta nik ekarri ingo dizuet, Hementxe egituzu euren eskaria. Kontzentratu egin behar dut. Gurdi bat datorrela somatzen dut. Zuek eskatu duzuen guztia dakarren gurdi bat. Gurdi bat? Usteak gure gurdirik ikusten, txiriton? Ez zuen iztigurik izango, Bartolo txotxolo karri mailua. Begiratu, ez dituzue bizikletak eta oliaskoak ikusten? Oliaskoak egaz datoz gainera. Mikel eta Olatz besterik, Ainoarean da. Segi begiratzen, segi! Inusente, kokolo! Kokolo ez, jauna, Bartolo. Iso, hitz egingo dugu gero zuk eta biok. Orain, adi, txirri zaziletra hau hori etortzen denean, edari gorri hau eman behar diozu. Ez astu, eta ez gero logeratu entzun? Akabo mirri eta txiribiton, eta mendi gutxira, txirri kurtsimari hori ere pikutan abidaliko dugu betirako. Bai horixe. Gazte handika, herritik kanpora, estrangeria aldean. Norena da, ahots esti polit eta ederrori? Zu ezagutzen zaitut, ez da? Zu txirri zara, gizon jakintzu, prestu eta fina. Bai horixe. Eta zu? Ni- Okerrezpana bil, ez zaitut ezagutzen? Ni Razid merkataria naiz, lanpara magikoaren jabea. Aizu, begira, aitortu behar dizut, niri kantatzea ikaragarri gustatzen zait, eta zure lanpara horren beharra dut. Nire geinuaren laguntzarekin kategoriako kantaria izango zara, musikari ospetsua. Tira, oso ondo, noiz aurkeztuko didazu bara zure lagun berezi hori? Hemen duzu nire lanpara magikoa, urbildu, jo, hiru kolpe eta barrutik aterako zaizu geinua. Mil esker. Bartolo, espabilatu, Bartolo! Zertan ari zara geinu ergela? Barkatu jauna, ametxetan ari nintzen. Baina, txirri hemen dago, bere eskariak egiteko prest, nahi duzunean, morrosko, nahi duzunean. Mil esker. Bartolo jauna, begira, niri kantatzea ikaragarri gustatzen zait, baina batzutan eztarria urratu egiten zait. Eta niri Pavarotti bestelako kantaria bat izatea gustatuko litzaidake. Badakizu, la donna mobile tua più malvento. Aski da nahiko da, arrazaten bestela ekaitza hasiko da.
Bartolo, eman egurra. Pavarotti baino hobea izango zera. Ale subego baino ezagunagoa. Edade magiko honekin, txoriek bezala kantatu baduzu. Akabo! Txirribirri eta txiribiton inozoen erreinua amaitu da. Gaurtik aurrera, ni izango nahi zuen errege eta idolo bakarra. Gora ni eta gora kaduzai! Eta gora musika! Ze, jauna, ez zara kejatuko, ez zaldu txalorik merezi. Mutil jatorra zara, Bartolo, baina sekulako babalorea ere. Zure omenaldia beste egun baterako utziko dugu, bai? Ondo iruditzen. Kukurruku! Kukurruku! Majaderualenak azkenean nire trampan erori dira. Aizue, orain mirri eta txiribiton ditu behar ditut. Baina, ez dakit, nundiran ikusi aldituzue. Kukurruku! Kukurruku! Badakit, gauza bat egingo dugu, denon artean deituko ditugu, ea. Ozen, mirri eta txiribiton! Ozenago! Txiribiton! Baina segertatzen da, dira arrasateko festak, maritxuka joi, Santa Masan. Ez da San Juanak ere, ara. Majaderu hauei galdetu beharko dieztu hori, mirrita txiribiton. Nondik atera dira biso morro ipurdi ustel horiek, Bai, txiribiton, bai, utziko diat. Emaiek fuerte, ze puntuan utzi bai dizkiat. Badakizue zertarako erabiliko dugun txiribitonek eta biok mailua, Oliarrak eizatzeko, guaxama! Eri izugarri gustatzen zaitolako txoribaloak arropatzea, gozen! Ui, ama, haze barrabaskeria asmatu duen orain honetan kakusaik, Pepito? Maltzurkeriarik maltzurrena. Tximaluze hori, ezagutu dudan pertsonarik gaiztoena da Maria Luisa. Bai, intxortamendiko deabru hori lagunarekin etorri da gainera. Gure geltokian jeinu bat zebilela uste benuen. Eta ara, hau izan da ez ustekoa. Bartolo, ipurdi potolo. Bartolo, ipurdi potolo. Bartolo, ipurdi potolo. Aizu, oso pozik zaude, Pepito. Bai, azkenean gure lagunek merezi zuen eman diote ipurdi potolori. Ba, ni pixka bat tristena, Triste? Zergatik, Pamposa. Ba, jeinurik gabe, gure desioak egia bihurtzea ezinezkoa izango dala, komotel? Lasai, hemendik aurrera neu izango nahi zure jeinu partikularra. Zure ametxe eta desio guztiak egi bihurtuko ditut. Zuk? Xikera nire izena behin, ongi esango bazenu. Zoriontsu izango nintzateke, motel. Nahi alduzu abentura berri bat bizitzea. Gure lagunak berriz ere ikustea. Musika, magia eta alaitasunarekin gozatzea. Bai. Ba orduan, mademoiselle, igo munduko trenik liluragarrienean eta guazen peliperikin trikitraka trikitronean.
Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa, sardin burua baino, hobeda olioa. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa, sardin burua baino, hobeda olioa. La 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 Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.